BDZ Nafarroa plataformak Palestinako suetenaz ohartarazi du. Parentesi bada, ez irtenbide bat, gogor kritikatu du lortutako akordioa gatazkaren sustraiei heltzeko funtsezko aipamenik ez duela argudiatuta. Nafarroko gobernuak 125 milioi euroko inbertsio programa aurkeztu du 2025-2027 aldirako. Mugarantz hacia la frontera memoriaren Nafarroko Institutoaren dokumental berria gaur aurkeztuko da urtarrilako 23, Iruñako Golen Baiona zinemetan arratsaldeko 5:00. Arrotxapean eginen dute 2025ko lehen auzo eztabaidagunea datorren ostegunean eta bikoitza izanen da gainera, bata helduentzako eta bestea 3 eta 12 urte bitarteko haurrentzako. Iruñeko udalak 30 zuhaiz landatu ditu Santa Lucia eta Santos Otxandategi kaleen artean Gipuzkoako etorbideko zuhaitz bidea osatzeko. Joseba Asiron alkatea Andrea Luzarreta Nafarroko Euskal Pilota Federazioko lehen emakume presidentearekin bildu da. Aroztegiaren aurkako mobilizazioengatik auzipetutako personei elkartasuna adierazteko larun batean izanen den manifestazioan parte hartzeko deia egin du sustrai erakuntzak. Itxuren eta Zubietako udalek inauterietan autobus zerbitzu antolatu dute astelehen eta asteartean, bi herrietan sartzeko errepidea 12 arratsaldeko 4 herritara itxita egonen dela gogoratu dute. Hortziralean abiatuko dira Zunbileko inauteriak igandean, 11 da orden desfilea, kotxeak aparkatzeko argibideak eman ditu udalak. BDZ Nafarroatik lasaitasuna hartu dute Palestinan iragarri berri den sueten iragarpenagatik, baina eskualdeko egoerarentzat dituen arriskuaz ere ohartarazi dute. Plataformaren arabera, suetena ezinbestekoa da Palestinarren biziraupenerako, baina ez da gatazkaren behin betiko konponbidea. Ohar baten bidez, BDZ Nafarroa plataformak salatu du liskarrak edetea Israelek azken 76 urteetan egindako garbiketa etniko batetik aldendu dezakela nazioarteko hedabideen arreta. Erakundeak dio mugimendu sionistari lotutako asmo genozidek bere horretan jarraitzen dutela sortu zenetik eta okupazio eta apartheid politikek ez dutela aldaketarik. BDZ Nafarroa plataforma gogor kritikatu du lortutako akordioa gatazkaren sustraien heltzeko funtsezko aipamenik ez duela argudiatuta, adierazi du ez dela Israelen okupazioaren amaiera izanen. Ez da aipatzen apartheid sistema desegin izana giza eskubideen aldeko erakunde nagusiek salatu dutenez. Israelek Palestinan eragiten baitu. Era berean kritikatu dute ez dela aurrikusten Israelen aurkako zeapenen aplikazioa nazioarteko zuzenbidea eta zuzenbide humanitarioa sistematikoki ez betetzeagatik. Eta ez dela aipatzen Israelek sistematikoki suntsitutako azpiegitura Palestinak berreraikitzeko konpromisorik hartu duenik. Egoera horren aintzinean erakundeak Israelekin harremanak eteteko eta zigor irmoak ezartzeko eskatu die Nafarroko gobernuari eta Espainiako gobernuari. Halaber, Nafarroko eta Euskal Herriko herritarrei kaletan mobilizatzen jarraitzeko eskatu diete, erakundeak presionatzeko eta Palestinar herriari laguntzeko. Bai. Eta izena? Patxi Gerriko Goia. Bai. Bale, Bueno, gaur hemen gaude asteartero bezala, gaur egun berezia da. Gaur gaude suetenaren hasieran. Eta, bueno, sentimentu naziak ditugu, ze alde batetik oso pozgarria da bonbardaketak gelditzea, janaria eta osasunerako baliabideak sartzea Gazan, eta batez ere bonbardaketen amaitzea. Baina beste alde batetik jakin dugu gaur ere Zizjordanian hasi direla oso gogor sartzen eta hildakoak egon dira, bonbardaketak, orduan sentimendu naziak daude. Baina guk uste dugu aurrera pauso bat da gutxienez Gazan gertatutakoa. Beste aldetik Israelentzat benetan porrota da ere. Hilabete guzti hauetan Israelen biktimaren irudia erori eginda munduaren aurrean uste dugu. Eta, hori aurrera pauso bat da. Orain, gaurko mobilizazioa pixka bat ezberdina izango da. Joango gara manifestazioa egiten Carrefoureraino, Baionako Carrefoureraino,
eta horre hitz batzuk egingo ditugu, eta, bueno, hori. Nafarroko gobernuak asteazkenean egindako bilkuran 2028ko inbertsio programarako aurrekontua aldatzeko baimena ematea erabaki du. Ekonomia eta Ogasuneko konselaria Jose Luis Arastik asteazken hontan gobernu saioaren ondoren programa horren berri eman du, zeina Nafarroko 2028ko aurrekontu orokorren proiektuan sartu baita. Zenbatekoak 67 milioietik gorakoak izango dira urtengo ekitaldirako, 53 milioitik gorakoak urrengo 2026rako eta 14 milioitik gorakoak 2027rako. Bertzea Arastik nabarmendu du 17 milioi euro baino gehiago bideratuko direla osasun sailaren inbertsiotara, bertzea Unibertsitate Ospitaleko, Lizarrako, Garcia Orkoien Ospitaleko eta lehen mailako arretarako zentroetako antolamendu eta birmoldaketa lanetan. Edo 10 milioi euro baino gehiago ikastetxe berriak eraikitzeko eta lanbide heziketako zentroak garatzeko obretan. Halaber, alokairuko etxe bizitzak sustatzeko eta eraikitzeko 9 milioi euro nabarmendu ditu. Eta 121 errepidea 2+1 bide bihurtzeko jardueretarako 6 milioi euro. Nafarroko Memoriaren Institutuak Mugarantz hacia la frontera dokumentala aurkeztuko du urtarrilaren 24an arratsaldeko 8etan Golen Baiona zinemaretoetan. Bertan izango dira Aritz Gorostiaga film laburraren zuzendaria, Jara Kalbo gidoilaria eta Memoriaren Nafarroko Institutuko lantaldeko kideak. Proiekziora joateko librea eta debalde da, lekua bete arte. Ikusentzunezkoa memoria duten eskolak hezkuntza programaren barruan kokatzen da. Mugarantz ikusentzunezkoaren helburua mugek izan duten papera islatzea da. Batzutan irekiak, beste batzutan itxiak edo are gotortuagoak. 1936ko estatu kolpe militarrarekin gaur egunera arte orduan mugak gurutzatu zituztenen memoria erakutsiz, hainbat arrazoiengatik orain mugak gurutzatu behar izan dituztenen testigantzekin edo hien alde batean eta bestean bizi direnen testigantzekin. Aritz Gorostiaga Eskubik bi ahizpak bideoak zuzendutako dokumentala Jara Kalboren gidoia eta Robe Riberaren musika ditu. Film labur honek 40 minutuko iraupena du eta bi bertsio, bata gaztelaniaz eta bertzea euskeraz. Arrotxapeko auzo eztabaidaguneak emanen dio hasiera 2028ko auzo eztabaidagunen errondari. Datorren ostegunean 6:30 izanen da, Jusla Arrotxa Zibiboxean. Eta aurrendako eztabaidagune bat ere eginen dute ordu berean, Arrotxapeko ikastetxe publikoan. Endika Alonso Irisarri auzoko zinegotziak zuzenduko du eztabaidagune nagusia. Aitziber Kanpion Ganboa herritarren partaidetza eta euskerako zinegotzi bereixiak lagunduta. Zuzenean ikusten halko da Participa Pamplona YouTubeko kanalean. Auzo eztabaidaguneetan entzumen urritasuna dutenendako irisgarritasun bermatzea da, hortarako keinu hizkuntzen interpretazioa, estenotipia, aspiratziekin eta begizta magnetiko erabiltzen dituzte. Hala, entzumen urritasuna dutenek ere aukera izanen dute eztabaidagunera joan eta modu aktiboan parte hartzeko. Arrotxapeko auzo eztabaidagune elkargune bada, auzoko bizilagunak eta udala elkartuko dira zenbait zerbitzuren berri jakiteko eta auzoan egiten diren proiektu komunitario batzuk ezagutarazteko. Auzorako eta aurkezten diren proiekturako proposamenak ere landuko dituzte, eztabaidarako eta elkarrizketarako guneak sortzen baitira denon artean irtenbideak bilatzeko. Aurrendako eztabaidagunea eta nagusia ordu eta toki beran izanen dira 6:30 Sanduzela ikastetxean eztabaidagune nagusiaren amaieran. Aurrendako eztabaidagunean ateratako ondorioak aurkeztuko dituzte eta hala haien ikuspegi ere aintzat hartuko da auzori eragiten dioten erabakiak hartzeko orduan. Gipuzkoako etorribideko zuhaizbidea 301 metro luze da eta Santa Lucia eta Santos Otxandategi kalen artean dago, hiriaren erdigunerako noranzkoan. Iruñeko udala amaitzen ari da inguru hortako lanak. 30 zuhaitz eta zuhaixkak eta landare bizikorrak landatu dituzte bidegorriaren ondoan. Hirigintza gerentzia eta batzordea bi etxadi hartzen dituen zuhaizbide berria ikusten izan dira atzo goizean.
Azaroan hasi zituzten lanak eta hoiei esker zuhaitz lerroak konpondu ahal izan dituzte. Egoera kaxkarrean baitzeuden. Urbanizazioan zuhaitzen 2 lerro jartzea pentsatu zuten hasieran, baina proposamenek ez zuen biderik egin. Eta ez baitzegoen ez nahikoa tokirik ez zuhaitzak garatzeko baldintza egokirik ere. Lehendik zeuden txorkoetan zuhaitzak landatzea ere pentsatu zuten, baina ez zen irtenbide eraginkorra izan. Aitzitik alferrikako kostu alizateke eta ez legoke arrazoi teknikorik eta ingurumenarekin lotutakorik hori egiteko. 2021an hasi ziren zuhaitz bidea egiten eta 9 tokitan landatu zituzten zuhaitzak. Buztingune zentro komunitarioaren aurrean, tarte horretan izan ezik, bide guztia hutsik zegoen, zuhaitzik gabe eta oso egoera kaxkarrean. 2021ko landaketek emaitza onak eman zituzten ikusita, etxadi osoan zuhaitzak landatzea erabaki zen eta zuhaitz bidea zabaltzea. Buztintxuriko osasun zentroak hartzen duen etxadiraino. Moncabal Soluziones Ingenieria SLek esku utzi zuten lan hoien nondik norakoak zehazteko ardura 2024an. Lanak berriz Obras y Servicios Tex SL enpresak egin ditu eta 228.475 euroko aurrekontua izan du hortarako. Eremu publikoak birgaitzeko esparru akordioarekin lotuta. Joseba Ziron, Saez Iruñako alkateak bere bulegoan hartu du Andrea Luzarreta Monreal, Nafarroko Euskal Pilota Federazioko presidente berria. Lehendakari hautatu berria, Javier Konde ordezkatuko duena, erakundearen buru izango den lehen emakumea izango da. Hasiera batean 2028 arte. Udaletxean egindako bileran, Maider Beloki Untzu kultur jai hezkuntza eta kirol zinegoziare izan da. Bilera instituzionalak federaziotik egiten den lana ezagutarazteko balio izan du. Arrobia bultzatzeko, pilota modalitate ezberdinak lantzeko, lehiaketa sistema lantzeko eta emakumek kirol hontan duten garrantzia aldarrikatzeko. Federazioak pilotaren balio kultural garrantzitsua ere aldarrikatzen du. Iruña pilotaren munduko hiriburua edo Irubi Pilota bezalako udal proiektuen hildotik Euskal Pilotaren inguruko mugaz gaindiko ondarea ikuspegi kultural eta turistikotik ustiatzea bilatzen duena. Otsailaren 1ean Iruñan eginen den manifestaziorako deia luzatu dute Aroztegia geldituko lurren defentsan dabiltzan bizilagunek. Sustrai Erakuntza Fundazioak bat egiten du aldarrikapenekin eta bertan parte hartzeko deia zabaldu du. Horretarako, hainbat arrazoi daudela adierazi dute. Asmo espekulatibo eta merkantilista duen proiektu suntsitzailea da Aroztegia adierazi du Sustrai Erakuntza Fundazioak. 340 biztanleko Lekarozko herrian, 228 famili bakarreko etxe bizitza, Lauizarreko luxuzko dela eta golf zelaia zuzen. Proiektu antidemokratiko eta inposatzailea da adierazi dute eta herritarren borondatearen kontra egina. Haien iritzia ez dela kontuan hartu eta gainera Nafarroko gobernuak Gaztango udalari eskumenak kendu dizkiola. Horretarako udalez gaindiko plan sektoriala erabili du, udalerriz gaindiko eragina duen planen figura juridikoa salatzen du Sustrai Erakuntza Fundazioak. Proiektu usurpatzailea da, nekazarien lurrak eta herri lurrak desjabetuak izan dira adierazi dute. Palacio de Aroztegia enpresak ilegalki jardun du 2021an baimen guztiak eduki gabe eta impunitate osoz makinak sartu zituzten obrak abiatzeko. Palacio de Aroztegia enpresak errepresio eta zigorraren bidea hartu du lurra defendatu dutenen kontra kritikatu dute. Herritarrek kanpaldi bat egin zuten obra hauen kontra agertzeko, Aroztegiko eremuan bertan. Orain kanpaldi horretan parte hartu duten 7 lagunek otsailean aste osoko epaiketa izanen dute, akusazioen artean bortxa eta derrigorrez delitu larriak eta talde kriminalizatia daude. Orotara, 20 urteko gartzel zigorra eta 56.000 euroko zigorra eskatzen zaie. Joan den urtean bezala Ituren eta Zubietako udalek inauterietan autobus zerbitzua antolatu dute. Astelenean Iturenera eta asteartean Zubietara urtero hurbiltzen den jende kopuru ikusita arazoak sortzen dira ibilgailuak aparkatzeko tenorean. Azken urte hauetan autoa uniz izaten dira Doneztebe eta Leitza lotzen dituen errepidean gaizki aparkatzen direnak eta honek arazoak sortzen ditu. Hori ikusita Ituren eta Zubietako udalek elkarlanean arazo horri aurre egin eta autobus lanzadera zerbitzua antolatu dute.
Aparkaleko antolatu dute Donestebeko eskolako futbol zelaian eta handik urtarrilaren 27 eta 28 astelehen eta asteartean goizeko 9:30 12:00 Donestebe Itxuren Aurtiz Zubieta ibilbidea eginen du autobusak. 12:00 ordu batetara Donestebe Itxuren ibilbidea eta 3:30 aintzinera Itxuren Donestebe ibilbidea. Joan etorriaren prezio 3 eurokoa da. Errepidea 12:00 arratsaldeko 4:30 itxita egonen dela gogoratu dute Itxuren eta Zubietako udalek eta aldi berean joalduna mozorrak eta ingurua errespetatzeko deia ere zabaldu dute. Suminako inautiak hortziralean abiatuko dira, Ilbeltzak 24an, horrela goizeko 9:00 gazten gosaria izanen da Aristigain kanpinean. Ondotik bi taldetan banatuta baserriz baserri ibiliko dira akordeolariekin. Arratsaldean berriz, 4:00 7:00 herriko txikienentzat musika izanen da frontoian Iñaki DJ-rekin. Arratsalde erdian, txokolate beroa, 9:30 gazten afaria Fonda ostatuan eta emakumeen afaria Ulibeltza elkartean. Ilbeltzak 25 larunbatean 10:00 gazten gosaria izanen da Bustiz ostatuan, ondotik bi taldetan banatuta berriro ere etxez etxe ibiliko dira herrian zehar Peñat Mitxelena eta Mikel Maia akordiolariarekin. Arratsaldeko 8:00 8:00 aurrentzako disko festa eginen dute Ulibeltza elkartean. Gauean gazten afaria Fonda ostatuan izanen da. Ilbeltzak 26 igandean 11:00 karrozen desfilea. Ulibeltza elkartetik aterako da, igandean txarangak kirotua. Desfilean opila, gaztainak, salda, tortilla eta ardoa banatuko dituzte ikusleen artean, txartelak ere salgai daude. Desfile bukaeran zozketak eginen dituzte plaza inguruan, ordu biterritan bazkari izanen da Ulibeltza elkartean, ondotik dantzaldia Luzianorekin. Aipatu ere Zunbilako karrozen desfilea ikustera hurbiltzen diren kotxentzako argibideak eman dizkiela udalak. Horrela igande goizean, hilaren 26 herriko sarbidea 121 errepideko iparraldeko sarreratik izanen da, Irun aldetik, baita Iruin aldetik etortzen direnentzako ere. N1210 bidean kotxea uzteko aukera izanen da, baina ordu biterritarako erretiratu beharko dira. Foruzaingoak eta voluntarioek azalpenak emanen dituzte egunean bertan.